brother, there's an endless road to rediscover. Hey, sister, know the water's sweet, but blood is thicker. Oh, if the sky comes falling down for you, there's nothing in this world I wouldn't do. Hey, brother, do you still believe in one another? Hey, sister, do you still believe in love? I wonder. Oh, if the sky comes fall. Kaixo, mutilak eta neskak, Karmelita Sagrado Corazoneko Gasteizko ikastetxekoak, badakite kirola astea dokazutela, gozatu eta ondo pasa kirola aste horretan, gogoratu kirola egitea eta baitare jaten duguna zaintzea oso gomendagarria dela, gure bizitzarako, eta baitare zorionak zuen 125 urte hurrenean. Ikusi arte, abermendian ikusten garen. Agur! Egunon eta zorionak Karmelita Sagrado Corazoneko gazte guztientzat. Badakit, aste hontan ospatzen duzutela kirola astea. Oso aste garrantzitsua da, zeren beti kirola praktikatzea uste dugu oso osasuntsua eta garrantzitsua dela gure osasunarentzako. Oseak, hemendikan animatzen dizuegu kirola praktikatzea, mugitzea eta ondo pasatzea. Baitare, zoriondu nahi nizuen 125 urte egiten dituelako eskolak, eta hori oso notizia ona da. Hemendikan, besarkada handi bat, oso ondo pasa aste hontan, eta zaindu, ikusten gara mendian, edo hortikan zerbait praktikatzen, kirola eta gozatzen. Venga, animo eta agur! Brother, there's an endless road to rediscover.